Iruditzen zait bizitza honetan daukagun ziurtasun bakarra heriotza dela eta aldi berean bizi gea gizarte batean non heriotza oso tabu handia den, ez? Orduan normalean gertatzen dena da, heriotza bat gertatzen denean eta doluari lehenengo aldiz aurre egin behar diozunean, askotan ez jakintasunetik eta erramientarik gabe egin behar izaten diogu aurre, ez? Iruditzen zait dolua zentzu horretan badela, sentimendu bat unibertsala, baina aldi berean oso intimoa. Eta sentsazioa daukat ere horrelako sentimendu bat transmititzeko orduan hitzak ez direla nahikoa. Eta berriz zineak badaukala gaitasuna horrelako transmititzeko hain zaila den emozio bat edo sentsazio bat transmititzeko indarra eta magia daukala zineak, ez? Orduan, Variazioak doluarekin lotutako laburmetraia da. Orain dela urte terdi nere aita hil zan, gainera bat-bateko heriotza izan zan, eta azkenean, doluari aurre egin behar izan diot eta aurre egiten ari naiz lehenengo aldiz nere bizitzan, ez? Doluaren prozesu honetan atera zitzaidan Variazioak izeneko laburmetraia egitea, eta lehen komentatu dudan bezala hori iruditzen zait azkenean zineak badaukala horrelako emozioak edo sentsazioak transmititzeko hitzek askotan ez daukaten gaitasuna, ez? Eta hori izan da pixka bat nere apostua eta nerekin batera kortoa egin duten guztien apostua. Bai, Variazioak egiteko prozesua oso berezia izan da egia esan. Claudia Salcedo izeneko ekoizlea, Banquete Films ekoiztetxetik eduki dut bidelagun hasieratik, baina Maider Fernandez zine zuzendaria egon da nerekin, zuzendari laguntzaile lanetan adibidez. Pablo Paloma izan da argazki zuzendaria, 16 milimetrotan filmatu dugu, laburmetraia. Alazne eta Julen izan dira soinuan egon direnak, rodajean, zuzeneko soinuan. Eta gainera gero aktoreak, ez? Edurne Azkarate eta Sonia Almartxa, paper nagusietan, baina gero baita, Jon Ander Urresti eta Gema Lizarralde, nere ama, aktore lanetan. Orduan, egia esan oso prozesu berezia izan da, kortoa nolabait, familian egin degulako, ez? Talde txiki bat eta maitasun handiz eta gogo handiz. Eta orduan esango nuke, oso esperientzia polita eta berezia izan dela. Zailtasun bakarra aipatzearren rodajearekin lotuta, eguraldia izan zen, hemen oso ohikoa den bezala. Urtarrileko 3 egun genituen, laburmetraia filmatzeko, eta Undermount, Igeldoko Undermount lokalean izan zen rodajearen zati bat, eta Easo plazako La Bodeguilla tabernan beste egun rodaje bat. Eta azkenean eguraldiaren arabera, euria egiten zuen, ez zuen, edo haizea zebilen edo ez zebilen, horren arabera grabatu genezaken barruan edo kanpoan, edo joan ginen pixka bat moldatzen egiten zuen eguraldira. Baina Pablo Paloma argazki zuzendariak esaten zuen bezala, eta ni zinea egiteko era horrekin oso ados nago, azkenean pelikulek ere jaso behar dutela pixka bat, eguraldiak daukan aldakortasun hori, ez? Eta beraz, erabat moldatu ginen eguraldi egun horietara. Zinemaldian egotea niretzako, oso garrantzitsua da eta ilusio ikaragarria egiten dit. Alde batetik noski, Variazioak Donostin ikusteko aukera egongo delako, etxean ikusteko aukera egongo delako, baina ez hori bakarrik, baizik eta askotan Donostin gaudenez badirudi zinemaldia, Donostiko jaialdi bat dela, ez? Baina mundu mailan zinemaldiak maila handia daukan jaialdia da, eta beraz Variazioak laburmetraia zinemaldian aurkeztu ahal izatea oso garrantzitsua da bai niretzat, bai bidelagun izan deten ekipo guztiarentzat. Azkenean ikusle bakoitzaren esperientzia beti oso subjetiboa da, ez? Zinean, bakoitzak ikusten duen pelikularekin, erreakzio bat edo beste bat izaten du. Egia da nik azkenean transmititu nahi izan detena dela, zer den dolu baten bizipena, ez? Lehen aipatu duten bezala, agian hitzak ez dira nahikoa, baina zineak badauka dolu bat transmititzeko gaitasuna. Beraz, ikusiko dugu bakoitzaren esperientziaren arabera, baina oraingoz egin ditut proiekzio itxi batzuk eta askotan beraien bizitzan esperientzia hau eduki duen jendeari normalean, ikutzen duen kortoa izan da orain arte.